Kismat 2019 Korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa. Korrika Euskal Herri osoan egiten den euskararen aldeko ekimen erraldoia da. Euskararen aldeko kontzientzia suspertzea du helburu eta Euskal Herrian herri mugimenduak egiten duen adierazpenik handienetarikoa da. Milaka pertsonek hartzen dute parte bertan eta jendarteak hizkuntza berreskuratzeko alde egindako autua erakusten du. Gaur egun bizi dugun egoera soziolinguistikoa da oso ezberdina da Euskal Herriko txoko bakoitzean eta euskaldunok ezin dugu egunerokotasunean gure bizitza euskaraz bizi. Gure ritmo da, Fermin nola da, txau! Gure ritmo da, Klika, Korrika, Klika! Gure ritmo da, Klika, Korrika, Klika! Aurten, 21. korrika ospatuko da, apirilaren 4an hasiko da Garesetik eta apirilaren 14an Gasteizen amaituko da. Aurtengo leloa klika egitea da, eta klika egitea aukera bat hartzea da, euskararen aukera hain zuzen ere, eta autua egitea. Zer da autua egitea? Euskara ikastea, euskararekin konprometitzea, euskaraz bizi nahi izatea. Beraz, proposatzen dena da, klik egitea bizitzeko, aski izateko, euskara aukeratzeko, eta euskarak jada bere konpromiso hartu du, lehenengo pauso bat eman dau, eta hori konprometitu egin da, akziora pasatu da. Beraz, oin guretzan da klika egiteko eta euskara hautatzeko. Gure ritmo da, Korrika! Altza eskerreko besoa, orain altza eskubikoa. Aurtengo omendua Txillardegi izango da. Txillardegik utzitako ondarea izugarria izan da, bai euskara munduan, bai ikerkuntzan, bai irakaskuntzan, eta berak nolabait klika egin zion euskarari, bai literaturari, herriari. Beraz, Txillardegik kezka bat aurkeztu zuen eta berak uste zauen herri bakoitzak bere hizkuntza behar zauela eta Euskal Herrian euskara behar dugula. Eta esan euskaltzain osoa izatera ailegatu, baina bai euskalakari aditu eta aritua. Beraz, aurten aukera paregabea ikusi da, omendua Txillardegi izateko eta bide batez Euskara Batuaren 50. urte hurrena ospatzeko. Zen azken batean Txillardegik lanak egin zituen Euskara Batuaren sorkuntza prozesuan. Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri garoko gara. Barakaldora apirilaren 11an etorriko da, gaueko 12:30 aldera edo, badakigu korrika beti orduak ez direla mantentzen, baina hori, eta da asteazkenetik ostegunerako gauean, eta kaikutik sartuko da korrika Barakaldora. Apirilaren 10ean korrika batzordetik ekintza desberdinak pentsatu ditugu, oraindik lotzeke ditugunak, baina ideia bat dela dantza plaza bat egitea, kontzerturen bat edo lako sorpresatzoren bat, jendeak iraun dezan arratsaldean zehar eta gero bakoitza joan daitela korrika egitera bere auzora edo korrika egin nahi duen tokian. 3. aldiz bildu da korrika batzordea Barakaldon eta uste dugu oso abantaila asko dituela, zen azken batean lortzen duguna da auzo bakoitzak bere proposamenak botatzea eta holan ekintza desberdinak ateratzea korrika girotzen juteko eta jendea kontzientzia hartzen joateko. Beraz, korrika batzordeak korrika batzordeak onura asko ekartzen ditu eta horri esker korrika horrela ateratzen da. Korrika kulturalari begira, ekintza batzuk
antolatu dira, batzuk pasataia urtarrilean eta otsailean. Korrika argazkia egin genuen San Bizenteko jaietan, 27an, kantu poteo lehenago, eta gero argazki bat atera genuen, guraso tailer batzuk ere egin dira korrika kulturalaren barnean, eta hemendik aurrera beste ekintza batzuk ere bai baditugu. Aurkezpena egingo dugu otsailaren 21ean Garabardotegian 7etan, eta gero auzo desberdinetan ere bai ekintzak egingo dira auzoak girotzeko. Korrika jaiak, aurkezpenak, bertso saioak, hainbat ekintza ditugu planteatuta, eta helaraziko zaizkizu zeintzuk izango diren ekintzak. Korrika, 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 korrika. Beti bezala, autobusak antolatzen dira, saiatuko gara Barakaldotik autobusa ateratzen Garesera joateko Korrika hasierara eta Gasteizera joateko amaierara, eta autobusa betetzeko aukerarik ez badago, behintzat ezkerralde mailan ateratzea ideia bada. Ikastoletan hizkuntza bat ikastea, gero kabea geure artean inoiz egiten ez bada, horregatik herrikoekin. Hainbatera daude parte hartzeko eta laguntzeko, web horrian, korrika.eus web horrian badaukagu material desberdina, eta klika logoa erabilita sare sozialetan zabaltzea izango litzateke bat, korrika kulturalean egiten diren ekintza desberdinak zabalduz eta sarean zabaltzea, gero korrika kulturaleko ekintzetan parte hartzea. Esatea, lehen aipatu bezala korrika guztiona da, orduan guztiok animatzea parte hartzera, korrika egitera, euskararen aldeko autua egitera, eta elkarrekin Euskal Herri euskalduna eraikitzea. Klika, korrika, klika, gure ritmora, klika, korrika, klika, korrika.